egun handia berri ere zuretzat, diferente irabazi ezu, nire berriz ere irabazi ezu. Bueno, azkenean Mikel Unzilla hasieratik joan da aurretik, eta orduan guk atzean ez genuen lan egin behar, oso gustora joan gara, eta azkenean txisparekin ailegatu naiz, eta esprinean lehena sartu naiz azkeneko kurban, eta ja posizioa mantendu. Behazaingo sprint hau, ezagututa ere zaila da. Esprinta pizkat zaila da, azkenean talde txiki batean sartu gara hemen herrian, eta erasoak egon dira, eta kontrolatzea oso zaila izan da, baina asko geunden taldekoak, eta kontrolatu egin dugu, eta esprintean ondatera da. Haze 3 asteburu dara mazkizun? Bai, forma egokian nago, eta uste dute aprobetxatzeko momentua dela, eta horretan gaude. Egunean zehar, Mikel Unzilla esan duzun bezala izaldian egon da, jende indartsuarekin, Aitor Agirre, Elektrolesako bikote batekin, baita Latorreko kide batekin. Arriskua edo argitzen dekaten gero harrapatuko zenituztela edo zalantza hori zegoen, Torropelak gaitasun izango ote zuen? Ez, nik uste dut beti zalantza hori dagoela, azkenean Unzilla oso ona da, Aitor Agirre ere bai, eta ihesaldi oso potenta zen. Eta, nik uste nuen hasiera baten ailegatuko zirela, baina gero atzetik ja jarri da Iser Tiraka, gero Eulen, eta, azkenean, azken portuan ja harrapatu diegu, baina nik uste nuen ailegatuko zutela. Zorionak. Mila esker.